Orion etxe kontako beno, Olesen bera gatoz. Ateritate oitura zarra, hauten berritzeko asmoz. Ez daude oso aberazki, ez da bere oinetako. Aldean laiota, etxe ondako nagusi jaunak urrezkoa du bihotza. Santakerak edu eskeran azteko gutxa. Duri-duri ez badan erdizaigu izendutako bihotza. Aspaldi ondan ura palestina eta hartotan. Agutxitzanaren ardorik ez da falta tabernetan. Segura loturaz, Kanaango ezkeietan. Jodan ikaslea azkarrak sortu zaizkio angeletan. Gustatzen zaitu eskuak aurpegia garbitzeko, baina nafalentzaleak lemu ez daria guztitzeko. Txankaina erago genuke gai baritzen mateko. Patxarraren alaizkien tortzen bizkarreko zakentzeko. ¿No? Euskera. A ver, Enrico, atiata. Sí, no, Bai, enetzin nerekin no. Eta nun partitu egin. Agukin bada toki, Gurekin zer gai? Ez. Ba, Ez, bai, baserriz batzea. Kantatzea. Gase, sartu ikotxen. Egin behar da kotxen sartu batea, euro. Betxe! Al León. bueno, tenemos Saleu! Jauna, urrezko
Espainion da gura galesti, Abilez eta ardotan. Margutxi zanarren ardorik, ez da falta da berrietan. Sekura hartu bazunkan ahango bezpaietan. Orain ikasleaz garra sortu zaizkioak langeletan. Ura euskatzen zaigu eskua, begira garbitzeko. Baina nafarrez gabeak dugu eztarri guztitzeko. Baina bere lanko genuen, norbait balitzetako. Gaizki etortzen bizkarreko zartzen. Errota budun ardoan neiko, normal ibiltzen ez denez, hemen itxurri ederra dugu eta ur freskoa edanez. Ur freskoakin freskatzen dugu gure eztarriko marra, baina Pedrok eindako sardoa ere ez da batere txarra. Lehengo udazkena ta sagar gutxi gendula joan zanzenez, orain negua pasatzen dugu urrepel goxo edanez. Beste kopla bat bota behar da, joan gaitezen ondorago. Aima Isabel piztu zenduna, orain dibiziri dago.